Kaixo, Juan Luis. Kaixo, Jenny. Zemur. Ondo. No. Ezin gehan kejatu. Bueno, mira, entonces agradezco. Luego asko oparitu esketzeko alaben. Zer gutxiago, erakutsi dezune interesarekin, zer gutxiago. Juan Luis, azkoitikoa zera, euskal filologia ikasi zenu zergatik. Bueno, literaturarako zaletasuna izan 15 urtetik gora edo eskolan irakurtzen genituen testu batzuekin literaturarako zaletasuna hartu nuen, orduan erderaz ikasten nuen, EGB, garai hartako EGB. Eta karrera egiteko momentu iritsi zanean, literaturarekin zer ikusi handiena zeukan karrera, filologia irutu zitzaidan. Kazetaritzara izan zitekeen, baina, filologia aukeratu nuen. Eta gero aukeratu behartzen euskal filologia edo hispanikoa. Akzentura batzu batera egiten ziren, konbalidatu edo elkarrekin egiten ziren. Baina aukeratu behartzen euskal literatura edo filologia. Ni orduan ez ditzan bereziki euskaltzalea. Askoitean euskaraz bizi ginean eta ez nuen harako euskararekiko ez dokan. Baina garai hartan hasita zegoen, Franco hila zegoen eta euskalduntzea indartzen hasita zegoen. Eta bazirudien etorkizuna Euskal Herrian euskaraz egingo zala. Eta, gau eskolak hasi ziren, kere indarra handia zeukan, jende asko euskalduntzen, eta euskaldun asko alfabetatzen hasi ziren. Eta orduan pentsatu nuen, ni orduan literatura gustatzen zitzaidan, berdin zitzaidan euskaraz o erderaz, euskal literatura zen asko ezagutzen gainera. Baina pentsatu nuen, gero lana bilatzeko errezago izango da euskal filologia egitea, eta horrela aukeratu nuen euskal filologia. Eta horrela zinitzen, EUTG Donostian, hemen gertu, eta, horrik zenituen irakasle, beste da Mirin Azkarate, Patxi Altuna, Etxumara Sagabaster, eta beste asko, eta, behintzat, horrek balio izan ziren, euskal literatura gertuagotik ezagutzeko. Zuretzat mundu bat izango zen, ez? Ordura arte, nik hori irakurtzen, noski Machado, Tolstoi, edo, Ignacio Aldekoa, eta horrelakoak. Eta euskal literaturaren berririk ez nukan, eskolan ez genuen hori ikasi, ez genuen ikasi, adibidez, Nafarroak erresumo bat izan zuela, ez genuen ikasi euskarak literatura zuenik, gai hartako eskola planetan, eskola nazionaleko planetan izan hori sartzen. Eta, ni batzen zaziran, irakurtzen nula Xabier Gereño, eta horrelako ikasteko, eta bar. Eta, euskal filologian, zenitzen Cesar Vitoria ezagutzen, Atxagare ordurako hasita zegoen idazten, Koldo Izagirreren gauzak, eta Lizardi, eta bar, ez? Lizardiren ikuste eta orduan deskubritu nuela. Naiz eta, kantuen bidez, poema batzuk ezagutu, Lertxundi, Talete, den bidez, batez ere, eta Lagoxeta Balberderen bidez, ezagunak izan arren, beraien liburuak behintzat, hor deskubritu nituen. Geroga, Andoainko zure eskolan egin zenuen lan irakasle bezala. Filologia bukatuta gero, nik ez duen doktora dutzarik, eta olako, hasi nintzen, baina ez nion oso gogorreldu horri, eta aukera izan unean lanean hasi nintzen. Eta aukera izan zen, oso gogoan daukat, etxean nengoen batean, Pako Ariste ditu zidan, eskaini ziotela lan hori, handengo zineta bide eskolan. Lanbide ziketako eskola bat zen, orduan, orain ere uste horrela dela. Eta izango zen 97an edo dela. Eta eskaini ziotela euskarako irakasle izatea, jornada erdi, diru pixka bat irabazteko aukera. Baina berak beste lan batzuk zeuzkan, eta idazle profesional izateko bidean hasita zegoen, da eskaini zidan niri, nahiko nuen, eta horrela hasi nintzen. Eta 2 urtez edo egon nintzen hor euskara irakasten, eta oso esperientzia polita izan zen, nik euskara ematen nuen, euskara Maria bazan, etzan asinatura garrantzitsua,
Baina, bueno, aukera eman zidan, gidoiak eta euskaraz lantzen hasteko, eta horretaz ordura arte zegoen gutxi hori ezagutzeko, eta bueno, zinemaren munduan pixka bat sartzeko, ez? Gero ez nuen asko jarraitu zinemaren munduan, baina, bueno, urte politak izan ziren. Zuretzat ere beste esperientzi bat izango zen. Bai, irakasle moduan euskara oso asignatura baztertua zen, eta baina harreman handia izan ikasle batzuekin bizi nintzen pixuan ondoainen, eta batzen ez eskolarako korto batean ere lagundu niela, eta gidoilari eta aktore nagusi izan nintzela, gero galduta dago proiektua ditzen zen korto hori, eta mundu hortan saltzan pixkat egin nintzen, gero ez nuen jarraitu zinema munduan, baina polita izan zen. Baina eduki zenun lotura bat zinema munduan, eta gutxi, baina eduki zenun. Bai, ni goratzen naiz orduan nire, kezka edo nahi nun... Gidoiak ordura arte askotan, nahiz pelikulak, euskarazko pelikuletan ere gidoiak askotan erderaz idazten ziren, ohituragatik, eta badagolako hiztegi bat, ez dakit, fundido a negro, ez dakit, horrelakoak, erderaz egiten direnak, eta akotazioak eta askotan erderaz egiten ziren. Eta, nire kezka orduan izan zen hori gidoigintzako, euskarazko gidoigintzako lanak egitea eta horretan trebatzea ikasleak, alba da, euskara ikastearekin batera, ez. Eta, urte ditan, adibidez, goratzen naiz, enkargatu zidatela baita ere, Keartoko egunak, adibidez, euskarazko pelikula izan zen, euskaraz zati batzuk, euskara eta erdera bietara, baina, euskarazko pelikula zen, eta, izenburare Keartoko eguna ziren. Baina, gidoia ere horre gaztelania zidatzita, zegoen, ekipuak eta askotan, ekipuetan askotan erdaldun euskaraz etxekin jende asko zegoelako, eta hori adibidez, nik euskaratu nuen, eta horretan, nolabait, neurri batean astapenetan ibili ginen, euskarazko gidoigintzako formatu horietan. Gero euskaldunon egunkaria eta berrien ere jarduntzea lanean. Bai, hori ere neurri batean halako kasualidade bat izan zen. Nik Andoaingo eskolan enbilenean, ez dakit, 2 urte egin da gero, beka bat jaso nuen, liburu bat idazteko, Asturoren artxipelagoa, uste bezala. Eta, orduan nola ez neukan, bakizu pixka bat, diruaren beste kontzepzioa neukan behar da, bizitzeko pixka bat eukitzearekin, nahikoa neukan, ez neukan nola gerora sortzen den diru behar hori edo nola baita etorkizunari begirare diru eukitzearen plan horiek edo ez neuzkan, momentuakin bizitzakin nahikoa neukan. Eta erabaki nuen lana ustea, Ondoaingoa, beka horren bidez bizitzeko eta denbora gehi eukitzeko idazteko, eta gero uste bekako liburua bukatzen ari gintzela, edo ez dakit, neko lasein emilen lanik gabe, eta topo inoen behin Iñaki Uriarekin, Iñaki Uria ezagutzen nuen, argia egunaren askoitiko, argia egun antolatzen zanean, saiatzen ziren herri mai bat jartzen, eta nik askoitikoa jartzen nuen, ezagutzen nindutelako argiakoek, eta behin topo egin nuen Iñaki Uriakin, Donostiko zubi batean, Renfe ondoko zubian. Eta esplikatu zidan, banekien, baina, berak zuzenean esplikatu zidan nola ari ziren argiakoak eta beste batzu, baina, gehien bat argiako jendea, Euskaldunen egunkaria sortzen, ez. Ordurako aterata zuten simulakroa edo, zero zenbakia bete esan da. Uztailean, 89ko uztailean, ez, 90ko uztailean. Ordurako aterata zuten, martxan zegoen proiektua, baina, nik urrutitik jarraitzen nuen. Eta topo egin Iñakirekin esan zian, ikastoroa dago abuztuan, nahi baek etorri, trebatzeko eta igual lanean hasteko, eta, nahiko librenen bilen, eta jo nintzen abuztuan egin ziren ikastoro horietara, egiako
Atotxako dorrean, egin ziren, Koldo Izagirre izan zen jakozen artean, Malores Etxeberria, zera ere bai, Egiguren, egon zan, Korrezu Molabe, eta beste irakasle batzuk izan genitu, nolabait egunkaria nola idatziko zan jakiten hasteko, ez? Eta ja ikastaro horietatik, zuzenean hasi nintzen lanean, eskolen egunkarian, lehen simulakroak egiten genituen, azaroan eta abenduan, eta gero ja, abenduan, lehen zenbakia, eta horrela etxi zuten arte. Kulturan beti, edo ia beti, kenduta aste bat hori ekonomian eta kiroletan ebide nintzena, beti kulturan ebide nintzen. Bereziki literatura, baina, denetik, kulturaren barruan denetik egiten. 1990-etik, 2003an etxi zuten arte. Ze vuelta, Bai, ni ez nintzen, nik ez naiz kazetari sentitu hola zenez, baina egia da, txikitatik gure etxean egunkaria jasotze zan, garai batean La Voz de España eta gero Diario Vasco, orduan zegoen euskarazko egunkaririk eta egin ere sortu gabe zegoen, txikian nintzenean. Eta beti eukidet etxean periodikoa, egunkaria beti, eta, neurri batean, kazetaritza konsumitzailea beti izan naiz, eta baina nire bokazioa edo nire gaztetako asmoa zen kazetari izatea, gertatzen dena, azkenean literatur zaletasunarekin lotuta ere badago, eta gero egia da, garai hartan oso erronka edo oso apustu importantea eta polita izan zala egunkaria, ez? Behar bada gaur egun egunkariek garrantzia galdu dute gizartean, baina orduan euskarazko egunkari bat oso elementu importantea zen, euskararentzat eta euskal kulturarentzat. Eta bat zetorren, nire orduko kezkekin, eta bertan aurkitu nuen giroarekin ere bat egin nuen, oso gustura egon nintzen lankideekin, eta giroarekin. Eta, urte politak izan ziren, eta niretzako polita izan zen, ondo ezagutzen ez duen ofizio bat ikastea, eta horretan trebatzea, eta seguru sentitzea. Aiatzea nolabait, kazetari moduan, seguru xamar lan egitera. Eta hori, idazten ari zenela, edo gainik ez. Idazten jarraitzen nuen, garai horretan idazten jarraitu nuen, baina, alako, kuitzen dituen bolada batzuk, igual gutxi idazten nuna, eta gero urte batzutan eszedentziak ere hartu nituen egunkarian. 2000 urtean adibidez, Agur Euskadi idazteko eszedentzia bat hartu nuen, galdu arte idazteko ere uste hilabete batzuk edo hartu nituela, beka bat jasota eta bar. Eta hartzen dituen tarte batzuk idazteko, bestela zaila zan eguneroko lanaren erritmoarekin literatura konturatzea. Behar bada poesia bai, gauza purinak eta bai. Baina novelak idazteko adibidez oso zaila zan eguneroko lanarekin bateratzea novelak idaztearena. Poesia liburu bakarra landu duzu, ez? Bai, bakarra 2000 urtean argitaratu zen. Eta, nik poesia ez dut idazten modu konstante batean, ez? Gehiago naiz, alako batean etortzen zait, alako inspirazio hitza igual ez da oso modan edo ez da oso... Bai, etortzen zait, gandiaga esatezun txirinia bat, edo txinparta bat, edo zerbait, eta hortik abiatuta zerbait idazten dut. Baina ordura arte, liburu hori idatzi baino lehen, poemak ziren oso sueltoak, ez zeukaten elkarrekin loturarik, eta orduan, ez zuten balio, liburu batean egitaratzeko, edo ez. Eta, horreko inun bolada bat, nahiko poema antzekoak edo, giro berekoak edo sortu nituna, eta, horrela osatu nuen liburua, eta funtzionatu zuen nolabait liburu moduan, eta, sari bat ere eman zuten, eta argitaratu zen. Gero kinun beste bolada bat, oso poema sueltoak idazten dituna, eta hori jasota daude liburu batean, baina ez dago paperean, dago buktegi webunean dago, ez dut nik asmatu izeneko liburu bat, baina, da liburu elektronikoa bakarrik edo, buktegin bakarrik ere
liburutegitan ez dago, paperean ez dago. Eta, baina dira, neurri batean poema liburu frakasatu bat, ez dagolako ari bat, ez dagolako giro bat, eta poemak oso diferenteak direlako, eta bar. Eta orain, Leicester aterako dut beste poema liburu bat. Min hartzeko ere izenburua izango du, eta Susak argitaratuko du. Hilabete batzu barru, dena ondo badoa. Eta hori ere izan da, halako bolada baten ondorio, ez? 2 edo 3 urtetan, nahiko poema, esan dezagun giro berekoak edo sortu nituen, eta, bueno, ateako da nire, bitza paperean, 2. poema liburu izango dela. Azuke, Leite eta Josu, badakizue, mendakazue, pertsona bat, oparitzeko liburu bat. Bueno, kontuan hartuko dut, bai. Nire duzun, izenburu batzuk oso ezagunak egingo ezakizu nola, eta zuk esango didazu, burutik pasatzen zaizu edo zer gauza, da jokua bezala. Vale, a ber. Zer da kaka esplikatzen. Azkoitiko esaera bat, azkoitin sortutako esaera bat, nera nahi batek kontatzen du, hori asmatu zula, nahitasuna futbol taldeko jokalari batek, entrenatzailea arbelean hasi zanean gauza batzuk esplikatzen, eta jokalari eritu zitzaion txorakeriak zirela, edo txalkeriak edo baliotzuten esplikazio lehorrak, eta, bueno, kaka esplikatzen ari da, eta hortik askoitien asko erabiltzen da, edo zan, esaera bat da. Eta nik erabili nuen liburu baten izenbururako, pixka provokatzeko, edo, bueno, nolabait. Bueno, garen hartan baneukan alako idazlean nintzen eta irakurtzen duen eta bar, baina baneukan alako intelektualtasunaren kontrako bulkada bat ere, bueno, nire buruari ere kontra eginez edo jarri nion izenburu provokatibo hori, ez alegia, liburuak nolabait ez dutela zertako balioa, liburuetan idaztea darakaka esplikatzea ez dutela zertako balio. Hori ere reflejatu nahi nuen izenburuan, horrela sortu zen, kaka esplikatzen. Txistu eta biok. Bueno, txistu, gure bizitzan sartu zen txakur bat da. Benetakoa. Bai, benetakoa, bai. 2006an, horretatik bultatu ginen, emaztea eta biok, eta lameneko, beko garajeko langileak, gizonak, esan zigun txakur bat zeukala, nahiko txakur txiki bat, bildurtuta, gaizki tratatua, zikina, eta hori garbituko genuen gutxienez, pixka bat, eta nahi bat genuen hartzeko, baina jaberik etzeukala, eta bueno, ez genuen asmori txakur bat hartzeko, baina horrela, garbituta gero, bakizu kariñoa sortzen da, eta baki genuen txakurraz jabetzea edo txakurraz arduratzea. Eta, txakurkume bat, ez dakit kalkulatzen dugu 3 hilabetez euskala, edo gutxiago, ez dakit. Eta, beste 11 urte bizi izan zen gure etxean. Eta, gertatu zen gaixotasun bat zeukala, eta minez eta hasi zen, eta albaitariaren gana eraman genuen. Albaitariak esan zigunean ze gaitz zeukan, alako, ez dakit, txispa bat sortu zen nire buruan, eta zinitzen horri buruz idazten, zertzen txistu niretzat, eta hortik tiraka gauza asko sortzen hasi ziren, eta ordura arte ez nukan inolako nekaban bolada bat nahiko gutxi idazten duena, eta hortik tiraka, poliki, nik jakin gabe oso ondo nora zijoan, novela bat sortu zen. Eta, horre sortu zen txistu eta bi. Eta, nik alde batetik txakurra ukitzeak obligazio batzu sortzen ditu, eta askotan idazleon kezka izaten denbora, eta ardura
gutxien eukitza taldan denbora libre gehiena idazteko, eta txakurrak hortan ez dizu laguntzen. Kentzen dizu denbora, berataz arduratu behar dezulako, aterein behar dezulako, kezkak ere sortzen dizkizu, buruan espazio bat hartzen dizu nola bete esateko, idazteri kentzen dizuna. Eta pentsa daiteke, ez dela lagungarri txakur bat eukitzea, baina gero konturatu nintzen lagundu ere asko intzi dela idazten. Batetik, berari buruz idazten hasi nintzelako novela idazten, eta bestetik, berak ere, nik bera ateratzen nuenean, berak ere ni ateratzen nindulako paseatzera, eta paseatzeak asko laguntzen du idazteko lanean, paseatzeak laguntzen dizu buruan konexio diferenteak egiten, eta ideiak freskatzen, eta txistu aldetatik lagungarri izan zen. Txistu asko izan da zure bizitzan eta jarraituko du izaten. Bai, baina hile egintzen, lau bat urte edo hiltzan. Eta, arrezkero ez dugu hartu txakurrik etxean, ez? Esan bezala, mesede asko egin zigun eta asko eman zigun, baina kendu ere bai, eta orain ez dugu ikusi, eta hor dituko da gure eritzapenean txistu. Ospa. Ospa ipuin liburua da, eta hor ere, poema liburuekin izan nuen kezka izan nuen, ez? Ipuinak neuzkan, gero berriak idatzen dituen ja pentsatuz liburua osatuko nuela, baina ez nekien oso ondo batasun bat ote zuten ipuinek, baina gero pentsatu nuen baietz, eta nik esango nuke gustora galditu nintzela liburu horrekin, daude garai diferentetako ipuinak, neurriak eroso diferenteak dira, badute igual batasun bat, nik batasuna bilatu nuen hori, iesean, denetan dago personaje bat, nola zerbaiti o norbaiti ieska da bilena. Ez da asko esatea, azken finean hori edozein historiatan topatzen duzu, baina, nik uste badutela batasun bat. Gero liburua, behar bada ez du hori hartzun handirik izan, ipuin liburuek ez dute nobelak gaino goi hartzunik, eta gero, gertatzen da euskal literaturan, ipuingintza ez da bain baztertuta, baina ipuingile oso onak dauzkau, eta gainera justu batera zanean ere ipuin liburu oso onak atera ziren, eta zera horretan pixka bat astuta galitu da liburu hau, baina ni pozik nago egin nuen horrekin. Eta agur euskariren kasua. Nik beti pentsatzen dut, nire novelak lotuta dela nire ziklo vitalekin, nire bizitza zikloekin, ez? Eta agur euskadi da, Euskaldun egunkariko garaiari buruzko. Finean hor, batetik dago, niretzako importante izan zen deskubrimendu bat, eta izan zen gerra aurreko olerkariena, eta Lizardi, eta Laboxeta, eta hauen asmoa, eta hauen burruka, ez? Burruka hitza asko esatea da, zen gerra aurreko, Laboxetan kasuan gerran ere parte hartu zuen, baina hauen kezka eta hauen lana, euskera nora nahikotzeko, euskera kulturako hizkuntza bihurtzeko, euskera baserri eta herri girotik zabaltzeko eta mundua euskeratzeko azken finean, ez? Eta nik hori txikitan ez duen ezagutu nire inguruan. Behar da Franko eta gero alfabetatzea indartu zanean eta baina gero hori ere bera etorri zan hori handi batean. Eta, netzako egunkarian, zango nuke filologian baino gehiago egunkarian lan egiten, Euskaldun egunkarian lan egiten, topo inuela Lizardi, Laboxeta, Horixeta horiekin. Eta, hortik ere sortu zen neurri batean agur euskadi, ez? Hor planteatu zenean ere buruari, zertzan niretzako euskera, zertzan niretzako euskal kultura, zertzan niretzako kasetaritza, eta, kasetaritzi buruzko kezkak ere badaude, agur euskadi. Eta, esango nuke hori, Euskaldunen egunkarian bizi izan duen garaiari buruzko novela. Gezurra dirudi nola filologia
ikasi eta zenbat arlo ezberdinetan lan egin duzun. Bueno, azken finean gure kasuan, euskararen munduan, nahiko lotuta dago dena, ez? Bai. Eta gure mundua ez da oso handia, eta orduan neurri batean, gaur ezain beste, baina orduan, ni gaztean nintzen garaian, are txikiagoa zen euskararen mundua, eta euskal kulturaren mundua, eta orduan neurri batean deno geunden pixka bat denetan, ez? Zan orduan euskarazko pelikulak gutxi ziren, kazetaritzan ere, etzegoen gaur adinako, zakit gaur egun, leku guztietan daude, aldizkari, bueno, tokiko aldizkariak eta argitalpenak, podcastak, askoz dibertsifikatu dago euskarazko kazetaritza, baina orduan euskararen mundua oso txikia zen, ez, eta orduan dena zegoen oso lotuta. Etxegon espezializaziorako tarte handirik, ez behar. Ze musika entzuten duzu? Bueno, ni horretan esaten dut oso, nola esango nuke, estankatuta nagoela, ez? Bai? Ba, ni beti esaten dut, nik 1980 marretik ona egindan musika, ez dut gertutik jarraitu, salbuespen batzuekin, ez? Ez dakit, adibidez, Anari oso gustukoa dut, edo Kulparren diskoak ere bai, edo Peti, edo baditut salbuespen batzuk, ez? 21. mendeko musikan biziri daudenak. Baina ni oso ainguratuta gelditu nintzen gaztetan entzuten hemen musikan, ez? Ez dakit, Neil Young, David Bowie, Psychedelic Furs, The Smiths, edo Leonard Cohen, ez dakit. Hori da, pixka bat, barruan sartuena daukadan musika hori da, 80 artekoa, ez. Ja, The Smiths adibidez, netzako The Smiths izan zen muga, The Smithsekin jasen izan deskonektatzen, zere zitezkean oso onak, baina ja ez nion ikusten interesik, ez dakit, galdunan interesa musika mota horrekiko. Eta gero egia da, arrezkero ez naizela musika entzule oso jantzia izan, ez? Entzun izan dut oso gauza sueltoak eta, bueno, adibidez hori lehen esan dut, ez? Nari, Peti, Nacho Vegas ere oso gustoko izan dut, eta Gainera Nari askotik. Nari horre batean azten ikusi nuen, ez? Bueno, bere lehenko etapa ez duen asko ezagutu, hor Seek Out edo akauzazte inguruko jendearekin, da Mataderoan. Bueno, biztaz eta ezagutzenean, baina musika duki ez duen asko jarraitu lehen etapa hori. Baina lehen diskoa impacto handi izan zen niretzat. Norri batean, nik ere izan nuen gaztetan alako musikari bokazio txiki bat. Bai, bueno, gitarra ikasten dena zin nintzen, Azpeitiar batekin, baina ikusi nuen ez dula balio, nire belarriak ez zula balio musikarako, ez neukan pazientziarik, bintzate musikan aurrera egiteko, baina Anari nolabait, lehenengo diskoan ikusi nuen egiten zula nik gaztetan egin nahi izan nuen musika, intimista, taldi berean indartsua egiten zuen, eta bueno, lehenengo diskoan entzeko impacto handia izan zen Anariren horregatik, izan zen, bueno, poz hori eman zidan, nik egin nahi nuena edo berak egin zuelako edo lako zerbait, ez? Eta gero arrezkero, bueno, gertutik jarraitu den bere ibilbidea jakina. Egin dugu zure ibilbideaz pixka bat, kazetaritza, filologia, liburuak, baina denok bezala zuk ere kezkak edukiko dituzu, zer kentzen duzu loa. Loa gaur egun kentzekotan kentzen dizkiete gertukoen kontuak, ez? Edo neureak personalak, edo bizitza pribatuko kontuak, ez? Esan nahi dut, batetik aurrera nik uste zure inguruari begiratzen diozula, eta
ez dakit ez, osasunari eta bizimodua aurrera ateratze hori, eta horri. Gero, bueno, ja maila, ez dakit, makroan edo gizarteari begira, egia da, nik euskararekin baditudala kezka handiak, ez? Iruditzen zait, nik gaztetan ezagutu nuen Franko hil ondorenko hasierako giro hori, euskalduntzea eta alfabetatzea indartu ziren momentu bat, eta ematen zuen etorkizuna Euskal Herrian edo behintzat Gipuzkoan, Bizkaian euskerazkoa izango zela, eta denok ikasiko genuela, eta hemengo hizkuntza nagusia hori izango zela, oztopo nagusia baziruden kendu zala, Franko eta Debekoak. Eta ematen zuen hori zetorrela, baina gero horrek bera egin zuen. Baina ustez hor, askotan esaten dugu, askotan leporatzen diegu hori euskaraz ikasi ez dutenei, baina iruditzen zait, euskaldunon artean ere utzikeria handia egon dela eta dagoela, ez? Eta uste dugula, edo pentsatzen dugula askotan euskaldunok, txeko euskararekin eguneroko bizimodua egitearekin nahikoa dala, ez? Eta kulturarako benetako saltoa ez dugula ematen euskararekin, ez? Eta hori ikusten dut, adibidez, arnazgune deitzen diren horietan, ez? Eta ni arnazgune batean sortutako naiz, ez, Eskuitian. Eta konturatzen naiz, oso euskalduna da jendea, eta euskal zen erabatekoa duen jendea, eta euskaraz pentsatzen duen jende asko dagoela, maila batetik gora, zeituan erderaren beharra daukana, makulu bat hartzeko, edo esateko, erderaz esaten den bezala, edo zuzenean erderazko esaldiak esateko, eta hor erabat, maila batetik gorako jardunetan, erabat barneratuta daukagula erdera, ez? Azken finean, eguneroko bizitzan ez bada, ikusentzenezkoen bidez, edo liburuen bidez, oso barneratuta dauzkagu erderazko esaldiak, eta horietara jotzen dugu euskaraz ari garenean ere, eta orduan hori iruditzen zait ari gela asko galtzen, eta askotan ez garela konturatzen horretaz, euskaldun asko horretaz, igual konformatu garela euskaldunok, euskaldun izatearekin, euskaraz hitz egitearekin etxean, lagun artean, edo are, kasu askotan nahikoa dela, euskaraz lehenengo hitza esatearekin, elagurtzarekin, edo euskaraz jakite hutsarekin. Askotan kezka hori ikusi dut, ez? D-ereduan, umeak D-eredu eramaten dituzten guraso askoren kezka, ez da umeak euskaldunak izatea baizik, eta euskaraz hitz egitea, eta euskaraz bizitzea baizik, euskaraz jakin desatela. Eta askotan hori da bilatzen duen, euskaraz jakin gutxieneko batera iritsi, eta erabili gero alba da, baina askotan erabilera horretan nahikoa izaten da, maila esan dezagun xumeko erabilera, gero ja kulturarako, eta hori adibidez politikariek ez dute bat ere laguntzen, erderaz bizi dira, erabat, eta euskara erabiltzen dute beti, euskarari buruz hitz egitea dagokienean, eta beti oso modu bigarren mailakoan. Eta iruditzen zait hori euskaldunok ere askotan onartu dugula euskara bigarren mailako izatea gure gizartean. Ez dakit igual, hau diskurso zera izan den, oso luzea, ez dakit. Baina, Interesgarria, sentitzen duzuna esan duzu, eta guk eskertzen duzugu momentu hau gugakin pasatzea, eta mila esan. Zuri. Eta zeragatik. Zuri, ondo etortzen da noizean behin, holako solasaldiak eukitzea. Bilatuko diago, agur bat guga ikusle. Eskerrik asko arretagatik eta ondo segi. Agur!